Pertsona, gizarte mugimendu edo talde politiko baten izaera, aurrerakoia edo erreakzionarioa, ez da definitzen haiek beren burua nola izendatzen duten edo komunikabideek nola kalifikatzen dituzten arabera. Hainbat talde politiko etengabe kalifikatuak izan dira. Hala nola, aurrerakoia, ezkerrekoa, zentrokoa edo eskuin muturra, baina horrelako izendapenek ez dute benetako izaera politikoa adierazten. Zenbait talde politiko sistemaren parte dira. Eta batzuetan, beren jarrera eta estrategia politikoei buruzko autokalifikazioak egon daitezke aldatu gabe, naiz eta benetan horiek aurrerakoia edo zentrokoa izatea zalantzan jarri behar den. Horrela, politikoki zuzena, denaren barruan mugitzen dira, baina ez dira benetan aurrera egiten ari, baina benetan aurrerakoia dena, gure ustez, herritarren eta gizadiaren etorkizunaren aldeko jarrera da, hala ere. Talde politikoak gai askoren inguruan posizionatzen dira, eta, beraz, izaera, aurrerakoia, bere posizionamendu guztien arabera aztertu behar da, aurrerakoia izatea ez da bakarrik testuinguru bat, baizik eta funtsezko gaietan posizionamendu bat. Guretzat, munduaren etorkizuna. Bereziki definituko duen talka geopolitikoa Wall Streeten kontrolatutako mundu polobakar eta gorabidean dauden herrialdeen artean dago. Horrek erabakitzen du, azken batean, talde politiko bat aurrerakoia den ala ez. Geopolitika honek beste politika sozial edo ekonomiko batzuen gainetik dago. Ondorioz, jarrera geopolitiko horrek funtsezkoa da talde politikoak. Wall Streeten alde eginez edo mundu multipolarraren alde apustu egiten dutenak, aurrerakoiak dira. Hori da euren jarrera benetan definitzen duena. Horrela, naiz eta talde politiko batzuk, aurrerakoitzat edo zentrokotzat izendatu, euren jarrera atlantista edo pasiboa izanik, benetan erreakzionarioak direla esan dezakegu. Horiek, funtsean, korporazioen interesak defendatzen dituzte, eta mundu polobakarra zaintzen dute. Azkenik, kontserbadoretzat, edo, eskuin muturrekotzat, jotzen diren talde politiko batzuk. Gorabidean dauden herrialdeekin eta mundu multipolarraren aldeko aurrerapenarekin konektatzeko gai badira, aurrerakoiak izan daitezke. Beren estrategia eta jarrera hori horrela posizionatzen badute, aurrerakoien multzoan kokatu behar dira. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburuordetzak diruz lagundua.